Kaixo, ongi etorri podcast honen hirugarren atalera, gaurkoan euskara izanen dugu izpide. Horren harira gogoratu nahi dugu, Estrasburgoko apirileko osoko bilkuran, Europako Parlamentuak osoko bilkurara ekarri zuela berriki Txinan onartutako batasun etnikoaren legeari buruzko ebazpena. Txinari leporatzen zaio lege horrek han kultura inposatu nahi izatea bertan dauden 55 gutxiengo etnikoen gainetik, eta praktikan horrek homogenizazio behartua omen dakarrela diote, eta besteak beste mandarina ezartzen duela irakaskuntzako hizkuntza maila guztietan. Ebazpen hau urgentziak izeneko mekanismo baten bidez ekarristen osoko bilkurara, eta, esan behar da, mekanismo hau askotan instrumentalizatua izan dela, eskuineko taldeek bereziki erabiltzen dutela, eta askotan ez direla benetako larrialdi humanitarioa jorratzen, baizik eta interes geopolitikoak lehenesten direla nagusiki Txina eta Errusiaren kontrako ekimenak izaten dira. Honek ez osan nahi Txinan gertatzen denak garrantzirik ez duenik, guretzat alderantziz guk beti defendatuko dugu hizkuntza gutxiagotuen babesa munduko edozein tokitan, baina guk uste dugu ebazpen honen berri izan genuenean beharrezkoa zela honi aurre egitea, emendakin batzuk aurkeztea, agerian usteko benetako nahiak. Guk aurkeztu genuen emendakinean, esan genuen gure ustez, gauzak horrela izanik Europar Batasuneko estatukidei eskatu behar zitzeela eredu izatea, eta eskualdetako eta erremu urriko hizkuntzen sustapena eta babesa oinarrizko eskubideak errespetatu egin behar zirela. Emendakin horrek koherentzia eskatzen zuen, besterik ez, kanpora begira eta sigitzen ari garena Europar Batasunean bertan burutu egin behar dela azpimarratzea, eta hala ere, modu arbitrarioan baztertu egin zen emendakin hau. Eta, ez du oso urrutira joan behar, egunerokoan ikusten ari gara nola euskara erasotua den, instrumentalizatua, eta behar bezala nola babestu gabe jarraitzen duen Euskal Herrian bertan lurralde ezberdinetan. Horregatik gaur Europako Parlamentura iparraldeko Etxepare Lizeotik hiru ikasle datoz eta dauzkagu guretik Xana, Ainhoa eta Julian, eta baita ere Mikel Aier irakaslea. Eta gustatuko litzaiguke tarte bat ematea beraiekin azkeneko astetan eman den egoerari buruz solasteko. Gutxi barro baita ere, gurekin izanen dugu Pello Dufo, Frantziako Asamblea Nazionaleko kidea, Euskal Herria Bairen eskutik, eta Euskararen defendatzaile, konexioa segituan burutuko da, eta gurekin edukial izango dugu. Zuek Euskaraz, Etxepare Lizeoan, Euskaraz ikasten duzue, baina zein muga topatzen duzue egunerokoan sisteman bertan? Zeinak erantzun nahi du? Beraz, topatzen dugun muga nagusia da azterketak frantsesez egin behar ditugula. Beraz, kontinak frantsesez dira eta frantsesez idatzi behar da. Diakinez, guk urte hastapenetik dena euskaraz ikasten dugula eta beraz, hor berriz frantsesez dena ikasi behar dugu. Beraz, hori da muga nagusia. Esan duzu, azterketen kasuan, dela argien ikusten den momentuan, sistemak ez duela onartzen euskaraz ikasteko eskubidea bermatzen, azterketekin batera aurkitzen duzu beste oztoporen bat nabarmen egunerokoan, horrekin batera, azterketekin batera. Adibidez, zer suposatzen duzu entzako basoa frantsesez egin behar izatea? Ze zailtasun akademiko, adibidez? Beraz, haizu dugu elebidunean ikastea, baina gero azterketak egiterakoan behartuak gira frantsesez erantzutea, jakinez bat direla zentzaile euskaldunak. Hori da, beraz, frantsesea ez den, beste inongo hizkuntzatan ezin da egin, eta beraz, Ipar Euskal Herrian ez dago aukerarik azterketa horiek euskaraz egin ahal izateko. Basoaren kasuan, jende askok ez du jakingo, azalduko zenuke modu motz azkar batean zer den basoa? Basoa da lizeoa bukatzen zuek azterketa bat konfirmatzeko egin dituzun. Lan dutuzuna eta diploma bat da. Albidetzen dizuna beste zerbait egin alizatea? Estudioetan eta dena bortak irekitzen dizkizu beste estudio batzuen egiteko.
Eta badira basu desberdin batzuk, teknologikoa, pro eta orokoja. Eta bakotsak ate desberdinak irekitzen ditu. Eta orokoja hartzen duzularik, badira espezialitate batzuk, borta batzuk irekitzen aldiz kizuna zure estudioentzat, eta beste espezialitate batzuk, beste borta batzuk irekitzen dauzkizunak. Beraz, beste azterketa batzuk, beste ikasketa batzuk barkatu egiten alizateko derrigorrezkoa da. Bai. Ez da aukera bat, baizik eta derrigorrez egin behar den gauza bat. Bai. Zuretzako irakasle bezala, basoa euskaraz egiterik ez edukitzeak, zer suposatzen du ikasleentzat? Zer ikusten duzu? Ikasleentzat janik beldur gehigarri bat emaiten dio azterketari, beren hizkuntza ez den batean konposatu behar izaiteak. Bestalde, eta ikaslek aipatuten bezala urte guztian euskaraz lantzen ditugun gaitegiak eta edukiak frantsesera pasatu behar izateak, lan gehigarri bat eta kostu gehigarri bat bezala agertzen da. Berriz ere, horien hizkuntza ez den hizkuntza batean konposatu behar duterako, eta gainera zailtasun gehigarria da euskaraz ikasi dutera urte guztian, eta lizeoak dituen eta beren aintzineko urte guztiek duten euskarazko gaitegiarekin, eta beraz, hortan da, arrisku handi bat da, ikaslek hartzen dutena, eta derrigortua zaiguna. Hortik abiatuta, adibidez, zuentzako basoa euskaraz egin alizatea ikuspegi praktiko batetik. Zer suposatzen du? Ze desabantaila dakar zuentzat basoa frantsesez egin behar izatea? Tipidanik iztegi guzia eta kurtsuak euskaraz iten ditugu. Eta beraz hor, gainera batzuek ez dute bortxaz ongi menperatzen frantsesa, beraz, egintzat zailago azterketa frantsesa zitea. Eta guretzat ere orokorki usatuak izan dira dena euskaraz zitea, beraz hor, bukaerako azterketa frantsesa ziteak ez du usura zentzurik. Aste honetan bertan, iragarri duzue, basoaren inguruan erabaki kolektibo garrantzitsu bat, ez? Azalduko zen iguke zertan datzan erabaki hori? Beraz, jaiten du 2007 eta 2019 urtean artean, mat eta historiako basoak euskaraz pasatzen altziren. Baina gero kendu zituzen azterketa horiek eta urte honetan berriz eman. Baina ezin dugiago erantzun euskaraz, ez guretzat da basoak gibelerunz. Orduan galegin dugu euskaraz pasatzen dugunez, eta emaitza ez ezkoa izan da. Onduriaz, desobedientziari jo dugu eta presgira ikusteko ikustea edo asamitzea gertatuko direnak. Ulertzen du beraz, azterketa etorriko denean, zuen erabakia dela, azterketa hori euskaraz egingo duzuela eta listo, ez? Beste hizkuntzarik ez duzu erabiliko azterketa pasala izateko. Hori da. Ze erabaki horrek, ze ondorio ekar ditzazke ikuspegi akademiko batetik? Bakigu arrisko handia dela hartzen duguna, zenta behar ez gira zuzendua izanen. Ez baitugu frantsesez erantzun, ordean arrisko bat hartzen dugu kolektiboki ez zuzendua izaitea, eta zero bat ukaitea. Eta ordean desabantaila handia da basoaren ukaiteko. Hori da arriskurik handiena azkenean. Jakin behar da ere lehenean pasatzen duten froga honek balio duela, beraz, liceo bukaeran baso nagusirako edo balio du froga horrek, eta 0 batekin edo notatxak batekin abiatzea basoko froga, 2 urtetan egiten den basoko froga hori, kriston zailtasuna dela, eta beste Frantzia mailako ikaslekiko ere bai desabantaila handia dela, eta hori. Uste dut konexioan Pello Dufo daukagula, Frantziko Asamblea Nazionaleko kidea. Pello, egunon, ongi etorri gure solasaldi honetara. Bai, barkatu, egunon Fernando eta egunon gazteak. Bai, Pello, bakizunez, gaurkoan Etxepare Lizeoko ikasle batzuk dauzkagu hemen Bruselan eta bisitan.
aukera aprobetxatu dugu beraiekin solasteko momentu honetan, beraien prozesu akademikoan aurkitzen ari diren oztopoekin, nagusiki azterketak euskaraz egiterik ez daukatelako eta beraien ikas prozesu osoa euskaraz egin ondoren, debekoa daukate, badakizunez, ederki dakizunez, azterketa horiek egin ahal izateko, eta beraz horrek suposatzen du desabantaila handia azterketa horri begira, ez? Esango nuke, zuzendu nazazu bestela, honek baduela kokapena, debeku honek baduela kokapena, Ipar Euskal Herrian, bizitzen den egoeran, hizkuntza eskubideen errespetuari dagokionez, pello zein da gaur egun euskararen egoera iparraldean, Ipar Euskal Herrian ikuspegi politiko eta juridikotik, eta gehien bat, horrek denbora, erantzuna denbora asko beharko luke, baina gehien bat eskubide linguistikoen errespetuaren aldetik. Bai, jadanik lehen gauza da, ego Euskal Herriari konparatuz, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian Euskara ez dela ofiziala eta beraz hori nola antolatua den, frantses konstituzioak dio egarren artikuluan hizkuntza bakar bat dela Frantzian eta frantsesa dela. Eta beraz, egoera dugu, 20% euskal hiztuna dugula hemen iparralde hontan eta oroak eganen nuke gizartea euskararen alde agertzen dela. Aldiz, politikoki ere kontsentsu bat balima dugu, azken urte horietan ikusten dugu prefeturaren postura eta estatuaren postura bizki txarrak direla, euskarari begira, azken hilabete horietan herriko etxe batzuek itzulgune izenak euskaraz emanez ere aldaketa egitea eskatu zaie euskara utxean egitea ez baizen posible hoien idurikotz eta hitzetan denak alde, baina ekintzetan batzuk eta bereziki estatua argunt kontra eta azterketak euskaraz mugimendu horrekin ikusten dugu oztopoak baitu gura argiki eta zaila dela. Maastricht izenpetu zerarik Europa mailan, Frantziak lege bat egin zuen, frantsesa babesteko, inglesari begira eta gaur egun baliatzen dute aldaketa hori edo posizio hori tokiko hizkuntzen kontra joiteko eta hori ez dugu onartzenak. Ulertzen dut, euskararen kasuan, Ipar Euskal Herrian pairatzen dugun egoera hau, errepikatu egiten dela Frantziar estatuan hizkuntza gutxiagotuak dauden gainontzeko lekuetan, o desberdintasunen bat badago aplikazioan azterketak euskaraz egin alizatearen inguruan nonbait? Bai, egunetik egun, hori da gertatzen ari dena eta konstituzioak diona da oztopo nagusia, frantsesa dela Frantzian den hizkuntza bakarra, hori bat gezurra da, eta bi, beste tokiko hizkuntzak baztertzen ditu eta gure eskubideak ukatzen, eta orduan janen nuke Parisetik egiten den zentralismo hori nazionalismoa izan daitekera, eta frantsesek diote Quebecen frantsesez hitz egin behar dela noiz ez den tokiko hizkuntza, baina Frantzian berean ez dute berdin aplikatzen, orduan hor bada oztopo nagusi bat eta horren gainetik pasa beharko gira azterketak euskaraz lortzeko. Zure ustez, beraz, ulertzen dut, egoera hau aldatzeko, derrigorrezkoa litzateke lege aldaketa bat estatu frantsesean, edo oraindik ere dagoen legeditik aurrera pausoak eman litezke interpretazio zabalagoak eginez, ulertu baitut iraganean azterketak euskaraz egitea bazela neurri baten. Bai, baina bazen, baina salbuespen bat zen, eta ikusi ditugu gora berak, nahi dut, batzutan lortzen zena, irabazten zena, salbuespen bat zen, eta ez zen kuadro finkorik, nahi dut, ez zela legean sartua.
eta hor gure helburua da azterketak euskaraz lortzea, baina betirako. Ez gibeltasunik izaiteko ondoko urteetan, gaur egun ikusten dugun bezala. Lorpenak izan badira ere, arrunt aulak izan ziren, zenta ez zuen kuadro finkorik, eta orain ari garena lantzen da kuadro finko bat, eta etorkizunean irabazia duguna, irabazteko betirako, eta orduan hori garrantzitsua dugu, zenta orain arte, duela zonbait urte, Macronen legealdian, bazen Jean-Michel Blanquer, hezkuntza ministroa, eta hori tokiko hizkuntzen etxaia dugu, argiki, eta ministeritzan sartu zenean, berak du arrunt ahuldu tokiko hizkuntzen tokia, eta azterketak tokiko hizkuntzetan pasatzeko ahala, ordan biziki komplikatua egia egan, eta gure lana da kuadro horren lortzea, eta hezkuntza ministroa ikusko dugu ondoko asteetan hortaz hitz egiteko berriz ere, niretzat 3. aldia izanen da 4 hilabetez, baina ez dugu aurrera pausu finkorik momentukotz. Pello, badakizu, hemen Europar Kontseiluan badagoela eskakizun bat Euskara Europar Batasunaren hizkuntza ofiziala izan dadin. Gaurkoan hemen parlamentuan egin dugun bisitan, hortaz hitz egiten egon gara, Etxepareko ikasleekin. Zure ustez, eta azkenik lortuko balitz Europar Kontseiluak Euskara Europar Batasunaren hizkuntza ofizial izendatzea, horrek ze eragina izan dezake momentu honetan Ipar Euskal Herriko herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeari begira? Ez dakit eraginik izaten alko luken, baina guretzat Parisen lan egiteko beste postura bat emanen luke euskarari, eganez Europan onartua da, orduan Ipar Euskal Herrian ere onartu beharko duzue, baina horrek ez du aldatuko frantses konstituzioa, eta hor dugu oztopo nagusia. Gertatzen dena da, Frantziar estatuan, bai Korsikan, bai Katalunian, Ipar Katalunian, eta beste lurralde batzuetan, tokiko hizkuntzetan hitz egitea erabaki zela Korsikar parlamentuan adibidez, eta estatuak erasotu zuela erabaki hori, barne araudi hori, eta horren inguruan ari garela lantzen, eta Europaren beharra izanen dugu agian gure eskubideen entzunarazteko, zenta Frantzia legez kanpo da Europar legeari begira egenen nuke, zenta Frantziak Europan hizkuntza gutituen sarta izenpetu badu, ez du beritzi. Eta beraz, erakusten du hola irudi garbi bat, baina azkenean postura arrunt kontra da, eta horren inguruan lortu behar dugu aintzinarazten gure borroka, argiki. Bai, ulertzen dutera bat diozunaz, ni ere, ni nafarra naiz, beraz ezagutzen dut bereziki Euskararen hiztunak garen eskubideak zein dute ez dauden lurraldetan dauzkagun zailtasun gehituak, ez? Eta askotan pentsatzen dut Euskara azkenean hizkuntza ofiziala bezala, Europar Batasuneko hizkuntza ofiziala bezala aitortua izango balitz, zenolako kontrasanak aurkituko genituzkeen gure lurraldeetan, ez? Ikusiko genukela Europar Batasunak onartu egiten dizkigula eskubide batzuk, gure bertako instituzioek onartzen ez dizkigutenak edo garatzeko aukera ematen ez digutenak. Baina edozein kasutan pentsatzen dut horri begira ere eta oraindik ere falta zaiguna lortzeko izugarrizko aurrera pausoa ere suposatuko lukeelako kontraesan horiek oso nabarmen geldituko zirelako mahai gainean, ezta? Hori da, bai, hori da. Hor egoera aldatzeko, bada, zuk aipatzen duzuna, Europa mailan euskara ofiziala lortzea, baina gero ere lurraldean hemen, Ipar Euskal Herrian, mobilizazioa antolatu eta zabaldu behar dugu, azterketak euskaraz bai, eta hori baino haratago, euskararen tokia babestu behar dugu, eraiki behar dugu, ez baita nahiko gaurko, eta Parisen behar ditugu kontzientziak piztu. Lan hortan ari gira,
Ni tokiko hizkuntza eta kulturen ikerketa taldearen burua naiz, Paul Molak Bretaindar diputatuarekin, eta horren inguruan lan egiten dugu, beste diputatuei azaltzeko zer den gure egoera, baina gero Europatik presio bat beharko da, eta presio hori emaiteko argiki ofizialtasuna lortzeak errestuko luke, pila bat. Bueno, ez esan dudarik gu Bruselatik lan hori burutuko dugula. Mila esker, Pello, zure lanagatik eta konexio honetan sartzeagatik, eta besarkada bero bat. Mila esker zuei, eta animo. Badago datarik aurrikusia, basoaren azterketarako, aurten datak nola datozen eta badakizue, edo nola dago egoera? Pasatu dizuete datarik? Beraz, guretzat lehenean frantses basoa dugu ekainaren amekan, matematika ekainaren amabian, eta hauzkoak ditugu ekaina bukaera eta ustaila astaperara artean. Ados. Beraz, erne egonen gara, gauzak eta nola datozen, oraindik ia hilabete bat falta da, nahiko genuke frantses autoritateek zuen deia entzutea eta onartzea eskubidea dela, azterketak euskaraz egin ahal izatea, irakaskuntza prozesu osoa euskaraz egin ondoren. Bukatzeko zerbait gehitu nahi baduzue? Batez ere nik uste erakasleen partetik ere sustengo osoa dutela ikasleek. Baina ez bakarrik, sehaskako kide diren eta langile eta lanan ari diren guzien sustengo osoa. Ez bakarrik hoiena, badakit Euskal Herri mailan instituzio askok ere eta initzek sustatzen dutela baso euskaraz eta defendituko dituztela ikasle horiek. Eta hori, gure sustengo osoa eta besterik ez. Zorterik onena opa dizuegu, uste dugu esan bezala zuen borroka honek erabateko zilegitasuna duela. Ez dela bakarrik defendatzea zure hizkuntza propioan azterketa prozesua egiteko eskubide hori hor dagoela, baizik eta irakaskuntza prozesu oso bat egin duzuela, eta beraz edozein ikuspegi akademiko eta baita pedagogiko batetik ere, eskubidea hor bertan dela eta logikoena dela irakaskuntza prozesu osoa egin den hizkuntzan kasketak egin ahal izatea. Zortarik onena beraz, aurrera zuen erabakiarekin eta zuekin egongo gara erne azterketak diregen egun horietan ea gauzak nola doazen. Eskerrik asko eta aurrera. Mila esker. Mila esker.